Arasola eta Jose Ramon Sarasola Altzaga direla. Zanbet, Jose Ramon ondo ezik da eta Araban esku zidu hori jasotzian, beraz, ikusten ditugu hemen aurrian daudela, Errikirolai, azera eman aurretik eta Sarasola jai, azera eman aurretik entregatu egingo ditugu oroi herri hauek. Alkartasunako presidentia Antonio emango dio Eusebiek eta Luis Arbet zautuko dut noski herri asko ditzen da persona badaren da federazioan zeikusi pixkalak ema ere bai beraz horrek emango dio momentu honetan izaroi gero bere aitai ematen nahi dezuten nian aurrean. Nekazaritza eta herri kirolak bultzatzeagatik. Txalo bat, nehezi dute, beste bat, apa Jose Ramon, apa Eusebio. Eta orain, bertsolariak hemen ditugu. Guztioi Jose Ramonen, lana ez da izan broma. Gero bordatxon egona, baserritarren lanari ere, laguntza eman diona. Ea etxeraino iristen zaion, usurbilen eskerrona. Artzean haiekin gero bakarri arategiko atean 40 urte zerri oso bati zerbitzua ematean eskerrik asko lotzeagatik Eusebio borondatean baserria eta herri kirolak uztarri bakar batean. Baserria eta herri kirolak badago nora zuzen du, eskerrak nori emana edo, norra ipatu nor omen du, frontoia bete-bete eginda, zeinen gustora gauden gu, sagardo eguna aurrera digutela ematen du. Zagardo eguna horri guzten da, ja urrengo ziagoan, begira ona etorri dira behar zuten eskolan, ta beste batzuk beso aldeak orain beian, orain goran,
Ya amabiak izango